Argiaren podcastak. Egon Argia, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri Egonarria saiora, badakizue Egonarria saioan askotan aipatu izan zaigula laborantza ereduen talka dagoela. Laborantza industriala dela nolabait goiko erakundetatik bultzatzen dena eta aldiz Euskal Herriko kasuan ere agroekologia dela laborari txiki asko eusten dutena eta ere etorkizun gisa ikusten dutena. Hainbeste aldiz aipatu denez, horri begira jartzea pentsatu dugu, Europara begira jarriko gara, pixka bat ulertzeko zer lehen, goiko erakundetatik diotenean zeri egiten dioten mentzio, eta zer latorkigun ere horretarako, Iker Elosegi gonbidatu dugu, Euskal Herriko Laborantza Ganbarako koordinatzailea, eta dagokizunagatik pixka bat badakizuna gai honi buruz ere, ongi etorri Iker. Bai, zure behin esker. Ongi eltzabiltza. Primeran. Ea saioa ere ala joaten zaigun. Zuzenean sartuko gara, baditugulako izketa izango ditugulako nekazaritza politika bateratua, batetik. Eta hori bada nolabait aipatzen duzuenagatik, eredu industriala bultzatzen duela. Jakin nahi dugu ala ere, momentu honetan ze eredu da bultzatzen duena, edo nola bultzatzen du eredu hori? Bai, behar bada, hasi behar nahiz esplikatzen zer den laborantza politika hori, PAK deitzen dena egunerokoan. Hori sortzen da 60 hamarkada hortan, eta Europa mailan egoera berezi bati aurre egiteko asmoz. Egoera berezi hori izan zen, Bigarren Gerla Mundialaren ondorioak kudeatzea bereziki elikadura eta elikadura ekoizteko sistema guzia asmatu zelarik Europa mailan beraz. Orduan asmatu ziren gauzak izan ziren, behar zela Europa berriz eta gai izan bere biztanleak elikatzeko, eta behar zela egoera katastrofiko batetikan atera eta ekoiztu, zinez ekoiztu, modernizatu eta bar. Eta PAKa, beraz, oraindik, pikoan den eta gure elikadura, gure laborantza sistema guzia zuzenean egiten duen laborantza politika hori, orduan sortzen da egoera hortan helburu jakin horiekin. Zer egin du PAKa horrek? Industrializatu egin du laborantza. Hau da, berezitu ditu etxaldeak, denboran etxalde batean baldi baziren aragitako behizun baitu urte batzuk, oilasko batzuk, alor batzuk, baratze eta historio, bilakatzen dira berezituak, esne behiak bakarrik eman ezagun. Hori hemen, ez gira, lasarten gaude, hemen inguruan badira eta etxalde batzuk, oitako batzuek bederen berezitu izan dira gauza horietan. Ez dira gehiago 2008an, 1900 eta 80ko etxaldeak. Aldatu egin dira eta zentzu hortara joan dira. Berezitu dira eta baita ere intensifikatu dute hien produzioa. Eta horren ondorioz Europa mailan azkenean ekoizpenak goratu dira, handitu dira asko. Denbora berean ekoizleak, laborariak, etxaldeak, baserriak txipituz joan dira. Biziki erori eginda, etxaldean eta kopuru hori, baserritarren kopurua eta leku batzutan desagertu eginda baita ere ikasik. Beraz, hori dena PAKaren ondorioa dira. Zer eredu duen bultzatu eta PAK delako horrek? Industrializazioarek behar zuen eta eredu bat. Hau da, behar zituen etxaldeak homogenizatuak diren produktu batzuk ekoizteko, industriak albezain merke eros ditzan horiek transforma ditzan, eta gero distribuzioneak albezain merke eros ditzan horiek eta saltzeko hori guk bezeroek eros ditzagun. Azkenean kate oso bat egin du laborantzarik eredu eta politika horrek, eta horrein dugun egoera da, azken 70 urte horien aratonaten ondorio bat. Aipatzen da, PAKa arra berritzen dela, badira erreformak eta bar, lehen erreforma izan zen duela 40 urte, 52an, 42 urte. Hogeita bi urte, ez da guti. Eta iduri zuen orduan aldaketa handi bat izan zela, baina ez da izan aldaketa handirik. Konkretuki diru laguntzak nola amaiten diren laborarieri aldatu da, baina de facto
pakaren eragina beti berdina da. Gerota gehiago intensifikatu, gerota gehiago berezitu etxaldeak, gerota etxalde gutiago eginez, eraginez lurraldeetan, eta ditugun arazo guziak oraindikan hor daude. Aipatu duzu erreformatxo bat egin zitzaiola 92an, naiz eta gero aldaketa handirik ez den sumatu, eta atzera eginda pixka bat, bigarren mundu gerraren ondoren sortutako eredu bat balin bada, orduan estatuek ere oso baldintza eta baliabide desberdinak zituzten. Berdin eragiten du pakak estatu desberdinetan, kasu honetan Frantzia eta Espainia hartuko bagenitu, berdin eragiten du, azkenean denboraren poderioz berdinera egin dute, edo... Europa mailan badira, orain Europar batzardean batasunean diren herrialdeak, eta badira kanpo direnak. Suizak eman ezagun, arrun beste laborantza politika bat asmatu du. Eta Suizako egoera guti ezagutzen dut, baina gai naiz erraiteko, ez dela hain urrun joan bere etxaldeak berezitzen, intensifikatzen eta bar. Eta arrun beste logika batekin egin dute eien laborantzaren kudaketa. Europako iparraldeko Norvegia eta alako gunetan ere desberdintasun batzuk badaude. Aldiz, Europar batasunean diren herrialdi horiek oso goiz hasi ziren sistema hori pikoan ezartzen. Eta lehen nabizikoak uste izan zirela, Italia, Frantziako estatua, Britainia Handia eta Alemania eta horiek hasi ziren emaiten pikoan, arrunt, elikadura merke eta ainitza eta baimenduko zuen laborantza eredu bat. Eta diru laguntzak dira azkenean, sistema guzi hori elikatzen duten sistema. Diru laguntza horiek nondik heldu dira bezero guziek, erosten dugun aldi oroz IVA dela, BESA dela, TVA dela, nahi den mesela erraiten da, mena zerga horiekin, azkenean estatu bakoitzak Europar batasunari emaiten dio dirutza bat. Eta dirutza hori, Europa batasun maila hortan, gehiena laborantza politika pagatzeko baliatzen da. Eta nola ematen dira diru laguntza horiek edo bildu bai, zergetatik eta gero banatzerako orduan? Hori, Europako erakundek dute kudeatzen hori. Estatu bakoitzak aurrekondua osatzen du Europa mailako eta aurrekondu hori, eta gero Europako batasunak, komisioneak ditu, banaketak egiten, bideak egiteko, aireportuak egiteko, edo laborantza erikadura bat, erikadura programa bat, edo politika bat, pikoan ezartzeko. Ez da antzi behar, hau dela egiten da, helburu nagusi batekin, ez dugu, denboran orduan politikoak egiten zuten, elikadura merke izan behar da, bezeroen dako. Ez da onartzen al, karioegi izaitea elikadura, eta jendea gozez izaitea. Azkenean, beste eremu askoetan mundu mailan entzun ziren duela urte guti, 2008an krisia izan zelarik eta abar, Egipton eman dezagun gozete eta irautzak izan zirela, ze izan zen, han ez dago alako politikarik, Egiptok bere elikadura gehiena importatzen du, garia eta bar importatzen du, munduko merkatuen ondorioz gariaren prezioa biziki emendatu zelarik, ogia, erosten den ogia egunerokoan oso garistitu zen eta jendendako. Eta iraultza bat izan zen, iraultza, erran ditut, krisi sozial indartsu bat. Hori ez gertatzeko egina izan zen Europako pak delako hori. Eta ikusten da, ez dira Europan alako oldartzerik eta jasaiten, jendeak janaria, kakotxen artean erren dut, aski merke lortzen behitu. Horren ondorioz, laborariak biziarazteko diru laguntzak banatzen dira. Eta hori azkenean da, zerren dut, hemen mai guzi hau balditz bizkotxa bat, pastel bat, nola partekatzen dugu hau. Eta pastel horren partekatze sistema, pakarena, ez da bate justua. Sistema, eta beti hor dago sistema hori da, etxalde gerota handiagoak, lur eremu handiagoak, behi kopuru handiagoa, ardi kopuru handiagoa, nauzuten guzia handiagoa, orduan diru laguntza gehiago. Horren ondorio zer gertatzen da, etxaldeak berezitzen dira kompetitibitatea edo horren sinesmen horrekin, ni izan naiz bestea janen duen, bestea bine hobekio ekoiztuko dut, merkeago, gai zain naiz saltzeko bestearen partez, eta beraz ni handiena birakatuko naiz. Horri gehitzen zaio eremua handituz diru laguntza gehiago da dut, gertatzen da gertatu dena. Eta Euskal Herrian bertan, hegoaldea mereziki,
Araban, etxemplu bat amaiteko, zunbat etxalde dauden orain, ze eremu mota diran, ze hektareak kantitatea dituzten, hundia dira. Joan beste eskualde batzuetarat. Bai, Nafarroan ere aipatzen zuten behi ekoizpenarekin, behi kopuru antzekoa dagoela, baina etxalde kopurua asko morreztu dela. Alegia, etxalde gutxiago daudela, baina behi buru, abelburu asko gehiagorekin. Horretara doa dena edo Europan ere badago, naiz eta Europa diogunean eta paka diogunean eta aipatzen ari garen eredu honetan zentratzen den, badago Europako eztabaidaguneetan ere eredu talkarik badago? Badago, baina nork irabazten duen errana dugu. Badago, azkenean elikadura da, nola erran, Europa sistema da ultraliberala da. Europa batasunaren eta logika eta bere egiten dituen gauza guztiak horri buruz egiten ditu. Ari gira elikaduraz mintzatzen. Ez gira ari deusetarako edo hori gabe bizitzen ari giren gauzetaz, ari gira beharrezko eta oinarrizko behar bat asatzen duen zerbaitetaz ari gira. Eta Europa liberal honek konsideratzen du elikagaiak direla beste dozen bozkin bezala merkatuak dituela konponduko, sobera bada jendeak gutxiago ekoitziko du, prezioak goratzen dira beraz jendeak gehiago ekoitziko du, pentsatzen du, amesten du edo bere logika, ideologia hori baita, da merkatuak dena konpontzen du. Eta merkatuak dena ez duela konpontzen gauza jakina da eta elikaduran oso argi ikusten da. Zunba jende dagoen eta ezin biziz eta ezin ongi elikatuz diru faltaz. Beraz hor dago logika bat. Eta pakaren eragin bat da, laborariak, eskualde batetakoak edo auzoak egin artean, konkurrentzian emaiten dira, kompetentzian. Eta kompetentzian batzuk besteak hiltzen dituzte. Eta ereduen gaia hori da, eredu industrial horrek aipatu dituzten guztiak elikatzen ditu, laborantza herrikoia eta iraunkorra zuek agroekologia erreten duzutena guk ez dugu hitz hori bariatzen, frantses estatuko ministro batek ebatxe egin zuen hitz horren zentzua. Frantzian agroekologia ez da konzeptu politiko bat, ez da konzeptu ekonomiko bat da, konzeptu tekniko soil bat bakarrik. Eta guk erraiten dugu agroekologian badira teknikak, hori baina asko zabalago da. Agroekologia da, ze jendarten nahi dugu, ekonomikoki nola partekatzen diren gauzak, nola ekoizpen faktoreak partekatzen diren jendean hitzen artean, eta abar. Hor bada, semantik aldetikan puntu bat importanta. Beraz, Europa mailan, ereduen arteko talka hori badago, baina nork erabakitzen ditu gauzak Europan. Bada parlamentu bat. Parlamentuan, eta orain, ekainean bozkatuko dira parlamentuko diputatuak. Parlamentuan debate hori izan da, ez da nik erretutan hain simple bina da, pakari buruz eman dezagun muga bat. Etxalde batek ez du hainbeste 1.000 euro baino gehiago eskuratzen al urtean. Hori oso gutxirengatik diputatuek ez zuten onartu. Eta beraz segitzen da, mugari gabeko pak diru laguntzak eskuratzeko posibilitatearekin. Eta pak gehien eskuratzen zituztenak dira, laborantzaz oso urrun direnak, lur jabe batzuk. Espainiako erresuman, zuen partean, badauzkazute alako batzuk, Andaluzian, Extremaduran, lehengo jauntxo horien inordeak, hor dauzkazute, 1.000 euro bilduz deus egin gabe. Beraz, horrek segitzen du sistema horrek. Bistan da, pak oso begi honetan hartu daukazula, Hala ere, nahiz eta, alako eredu neoliberala izan, eta batez ere, eredu industriala sustatzen duen, hori laborantza ganbararentzat aldiro da oztopo, irikitzen ditu, pakak berak irikitzen ditu ate batzuk, posibilitate batzuk zuen jarduna burutuala izateko naiz eta eredu nagusitik oso urrun zaudeten eredua izan. Zer eragiten dio horrek, zuen kasuan konkretura ekarreta pixka bat? Gu lurtiarra gira. Errain dut, gauza konkretuekin ari gira lanean, laborarekin ari gira lanean. Gure lana da, albezain kasu guzietan, etxaldetako laboraria laguntzia, agroindustriarei buruz urbildu ordez, laborantza herriko jeri buruz urbil daiten. Teknik aldetikan, antolaketa aldetikan, eta bar. Guk badakigu bihar berean Europak erabakitzen badu ez da gehiago laborantza politika komunik, Europa guztiko laborantza sistema erortzen da, baina segituan. Ekonomikoki
laborantzaz bizi direnak diru laguntza publikorik gabe, balda dira, oso gutxi dira baratze zainak, urde azle batzuk eta ez denak, sistema guzia perfuziopean dago. Diru publikoak erikatzen du azkenean sistema guzia, eta horri esker dira laborariak bizi edo bizi irauten. Nik ez dut ezagutzen Euskal Herri guzian, izango da baten bat, baina ez dut ezagutzen, aberastu denik laborantzaz, aktibitate ekonomiko horrekin. Laborariak zuhurki bizi dira gehienetan, nekez, batzuk oso gaizki bizi dira, eta konsideratzen bada zun bat irabazten duten lan orduka, miseria batzu dira. Beraz, ofizio hori gehienetan jendeak egiten du, maite duelako, gustuko duelako, badaki lana dela, baina ez du jaberik, ez du nagusirik, bera da, bere buruaren nagusi, eta badu harreman bat azkenean ingurumenarekin, hiritarrek igande ikuskitsu batzutan ez dutena erez. Egun guztiko harreman bat naturarekin, eta horrek asetzen ditu noraz baitere bai. Baina ekonomikoki zaila dago. Beraz, pakat desagertzen bada, sistema guztia erortzen da. Guk, pentsatzen dugu paka hori aldatu egin behar dela. Eta aldatu behar dela eta proposamenak aspaldi egiten dira. Gu laborantzak gabarak ez dugu zuzenean harremanak eta Europarekin hori mugitzeko. Hori sindikatuen lana da, hori partidu politikoen lana da. Baina LB, Frantziako estatuan, Konfederazion Peisan sindikatuan dena, eta biak kanpesinan dena, eta hor daude baita ere N Bizkaia eta N Konfederazioa, biak hor daude. Horien bidez dira mezu politiko horiek helarazten behar den lekuetara. Baina lehen dion bezala, talka hori ez du gira bazten. Eta proposamenak, badaude hainitz, baina bat oso simplea litzatekena, gero transizione bat beharko da asmatu, baina da, mugatu behar dela diru laguntza publikoa kopuru batera pertsonaka. Eta ez etxaldeka. Etxaldeka egiten delarik, etxalde bakoitzan nahi du ahal bezain bat bildu. Pastelau, hainetako bakarrik izan dadin. Eta horri buruzkoaz. Aldiz egiten bada pertsonaka tope bat emanez, beste txip bat sartzen da buruan. Eta da, nik ez dut handitu beharrik, beraz lan ezitu beharrik diru laguntza maximizatzeko. Nik badakit bautala diru laguntza hau persona bakoitz, beraz, honekin moldatuko naiz, eta enelan baldintzak hobetuko ditut. Jendeari da, eta iparraldean ikusten dugu hori, intensifikatzen, etxalde kopuruak, ardi kopuruak eta bar haunditzen, eta lanaz haunditzen ere bai. Eta persona batek, baditu lan almen batzuk, egun batek baditu 24 horren, ez gehiago, beraz, topea daude horre. Eta horre ulertzea askotan zure etxaldea txikiagoa izanagatik, agian gehiago lagunduko dizula bizilagun bat edukitzeak, zuk lur kopuru handiagoa izateak baino, ez? Hori logika hortan pixka bat aldatzea izango litzateke. Baita, halako erabaki baten ondorioa, seguraski strukturalki oso importantea litzateke. Mugatzea pertsonaka, egiazki pertsonaka. Eta beraz, arrunt beste nola, zentzu batera joan dengo litzateke, laborarien logika. Azkenean, oso denbora gutitan, belaunaldi bat edo bi, laborantzak sekulako aldaketak egin ditu, zentzu batera. Erakusten du horrek, laborantza munduak, eta beti pentsatzen da hiritarren ganik, horiek ez dira mugitzen, hori dira tradizioa, ez dakiz horiek fosila dira. Eta hegoaldean maite dituzute fosilak, maite dituzute baserritarren eguna dena jazten zirezte baserritarrez. En fin, endez gehiago sartuko hortan, baina badago hor egiazko arazo bat. Aipatu dugu ez gara hortan sartuko lasai ez dizut hortik tirako, baina bai, politika bateratu hauetan, porrot moduko bat, eta aldaketa bat eman dela azkeneko urtetan, behiratuko dugu azkeneko urteari, ze protesta isente izan dira, horre izan ditugu traktoreak kalean ere, eta horrekin lortu dena pixka bat ezote den izan, zuek eta aldarrikatu duzuenaren kontrakoa, ez? Alegia sindikatu mordoa ibili dira kalean, eta Europa mailan lortu dena izan da pixka bat ingurumenaren alde hartu behar ziren neurri horiek lasaitzea, pestizidei dagokienez, eta ez da horren irakorketa nola egiten duzuen, askok espero zuena ere bazen, alako jendetzak aldean ibili, eta beraien estuasun propio horiek askatzeko behar horretatik ariote ziren, horren irakorketa zein dezue. Bai,
Hori gertatzen dira egoera jakin batean. Eta hau da, gaizki bizitze bat badago, eta oso sakuna laborari artean. Eta ez bakarrik Euskal Herrikoak, Europa guztian ikusi dira, halako mugimenduak. Mugimendu horiek hasten dira, eta uste dut beti ala izan dela, leku guztietan ala izan dela, zerga bat gehitzeko asmoa dela, edo zerga bat ipitzearen austea, edo halako zerbait. Beraz, estakurua behar da, eta hor, agroindustriaren sindikatuak, eta ala baitira, hartu dute okasione hori erraiteko aski da. Ez dugu gehiago alakorik jasanen, behar gaitu zute utzi lanean nahi dugun bezala, mugarik ez, guri dirua eman, hori bai, hori ez da inor joan erraitea guri ez eman gehiago dirurik, guri dirua albezain bat eman, guti bagira pastelak partekatzeko hainbat hobe, ez dute hori erraiten mena, hori da, funtsian ere bai, egin arazo nagusia, eta trabak bezala konsideratzen diren batzuek ala diote diruaren truk baldintza batzuk errespetatzea hori denak kendu. Simplifikatu administrazionea eta hau eta bestia. Hor ateratzen dira 1000 gauza. Eta administrazioa simplifikatu beharra evidentzia bada. Aski da pak denboran zer deklarazionean nola egin beharren eta abar erokeria da. Gu hortan egirea laguntzen ditugu laborariak hortan sasoin honetan eta zinez komplikatua da. Baina hori baino urrunago azkenean Europan mailan eta laborantza politika aldetikan greenwashing deitzenen pixka bat hori, berretasun pixka bat pozoen gutiago hau ez dakiz hemen dara, hori austea lortu dute laborantza sindikatu industrial horiek. Mena hor agertu dira, eran edut, pentsamendu oso desberdineko laborariak oso asarre askida batekin. Uste dut hori izan dela adierazle bat, azkenean pakonen porrotaren adierazle nagusi bat. 70 urtez den politika bat, ez badagai izan laborari gehienak egin ofizioaz duinki bizitzen eta laguntzeko, ez badagai izan laborari belaunaldi berriak sartzeko sistemak emaiteko pikoan eta abar, bada arazo bat. Eta uste dut oral behar dela irakurri, mugimendu hori da, laborantza politiken porro baten ondorioa. Eta maleruski, hortik ateratzen diren aterabideak zentzu txarrea doaz, zeren eraiten dute, ados, pestiziden gaia utziko dugu bazterrean mementuz. Asmoa zen apaltzea, ez dakit eguneko 30, ez dakit zumatotetan, hori beran dagoen eginen dugu. Beraz, hori ditzen da, segi tunelean, atope, eta tapatua dago tunela, han badago pareta bat, segi, ez da argileik uste, sinetxi argia badelan, eta zuaz buruz buru pareta joa entzin. Hori da ikusten duguna. Pakaren porrotori eta, eraberean laborarien aserrea, uler daiteke aukera modura ere, inflexio puntu izan daiteke eta beste eredu batzuen tarako pauso emateko unegoke izan daiteke, alakotan gertatu daitekelako, ez? Lur mugitu batzuetan, erabaki batzuk hartzeko erristasun gehiago ere izan daitezkelako. Aukera hori ikusten duzu? Gure ametsa hori zen. Gertatzen ari da zerbait Europa mailean, mugituko da, eta behar bada porrotoren aintzinean, orain da mementua, mai gainean zertzeko, zertan dugu porrot batekin, zer den aldatzen alta abar, nik ez dut inor entzun, inor. Gu mintzatu gira hortaz, ero gure mundukoak, ero pentsamendu hortako jendeak mintzatu gira hortaz, porrotorietaz, eta arazoak, eta nola konpontzen diren, baina gailendu den eta diskursoa ez da hori izan da, gaizo laborariak, trabak baituzte, berdira traba horiek kendu eta segi dezaguna horrera. Baina arrain dut, oraingo egoera hau, hola segituz, hemendik oso urte gutira berriz aterako da. Eta berriz, horrek erakusten du. Hau estrukturala da, hau ez da nabarduraz pintzel ukaldi batzuez konponduko den zerbait, hau behar da oinarritik kanbiatu. Maleruski, horren egiteko behar da kuraia politiko bat, kuraia dut indarra edo kemena edo nahikeria ere bai, eta guti ikusten da hori. Beti entzuten da, dena Brusela, dena Europaren falta. Ez da antzi behar Europak hartzen dituen erabaki politiko funtseskoak estatuek dituztera adosten lehenago. Ez da Bruselasko
eta teknokrata batek erabakitzen duen zerbait. Da, estatu bakoitzetako buruek adosten dute zerbait. Beraz, beti erraitea hori Bruselaren faltara, Europaren falta, beraz ez da gure falta, gu oso nagira eta historio beti besten falta, hori ez da egia. Ardurak baituzte, hemen nunden, Madriden dan, Parisen den, Gasteizen, Iruñan, guk gauza guti dugu, iparraldean, baina nun diren ardurak ez pentsa beti Bruselen direnik, hemen txe baituzue, eta horiek behar dira aktibatu ere bai. Badaude, mai gaina ipatu dugu pixka eufemismo bezala, eta mai gainan dana ez dakabitzen, orain arte izan ditugu agian transgenikoak izan dira gai garrantzitsuetako bat, aspaldi ez da askorik entzuten horren gainean ere, baina bada beste zerbait gehitu dena, eta hori da energia sorkuntzarena, ez? Pixka bat lurretan energia ekoiztera bideratutako instalazioak egiterena, horrek nekazal lur batzuk, diotenez ez di eragin kaltegarririk ekarriko, asko diote gainera itzal horrekin eta klima aldaketarekin ez duten laguntza eta guzti emango. Hori ere izan daiteke, etorkizuneko erronka gisa heldu beharko zaiona, ez duzu halako garrantziz ikusten edo... Bai, erronkak pila bat daude, eta erronka nagusi bada, azkenean lurralde bateko jendeen elikadura, nundik eduren, eta andora ekoizten den, eta denez bisa karta batekin erosten da munduaren beste paleta puntan, eta berdin zait nork ekoizten duen tandola, hau da oso masiboki gertatzen dena, gure Euskal Herrian, jendeak ez dio kasurik emaiten, jaten dutana, nork egiten du, ze balditzetan, eta nundik tandola, berdin zait, pagatzen dut, dirua badut, aintzina. Esto naiz, benan hortik urbil nabil, beraz, oso importantea da hori. Argitzen gaituen argi hau nundik heldu da. Nork egiten du, ze baldintzetan, nun dago. Laborantza lur bateko plaka batek egiten du. Eran edut, eta Nafarroan badira, lurrean ezarriak, Nafarroan eta beste leku askotan, barkatu benan. Lurrean ezarriak, beraz, denbora batez elikadura sortzen zen leku batean, gehiagozta elikadurarik egiten argindara egiten da. Orain saltzen zaigu, badela, laborantza permititzen duen eta plakak emaiteko molde bat. Ikusita sinetx, benean guk ezagutzen ditugun gauzak eta bar ez dira eredugarriak bat ere. Eta badago arazo bat hor, nola eginen dugu. Eta guk ez dugu soluzioni mirakulurik, gaia konplexua da, gauzak ari dira entzinatzen. Guk mementuan argi erreten duguna da, laborantza lurrak, laborantza rako behar dira atxiki, elikagaiak sortzeko, hori da bere funtzio nagusia. Badira aski teilatu, badira aski beste eremu denboran industriak izandakoak edo laborantzarako gai ez direnak gehiago, hor plakak emaiteko. Eta biak mistoak erran edut plaka batzuk itzala egiteko eta bar, ezagutzen ditugun lekuetan iruzur bat izan da. Plakak egiten dut beti argindarra, iguzkia deno, azpikoa hori jenden arabera da eta maiz ez da gertatzen. Beraz, hor nahiko eseptikoa gira. Ez dugu aipatu edo ez dugu izendatu bera, baina elkarrezketa osoan agertu den zerbait izan da, pixkat, merkatu askeko logika edo merkatu askeko itunak ere badaudelako, eta hor bada ulerkera desberdin bat, ez? Laburpen pixka bat egiteko izango litzakena elikadura ulertzen den mundu mailako lehia gisa edo komunitate bat elikatzeko tresna gisa. Hor tartean, laborantza herrikoiak sekulako pixua dauka, nola indartu daiteke hori, edo ikusten duzue herritarrengana zabaldu beharra logika horren potentziala, nola baita esateko? Bai. Agian barnera duta daukagu, agian badakigu laborantza herrikoia dela bidea eta ez dago denbora eman eta lanean segi besterik, baina agian... Mena, gehienetan ez da izaten oso simplea, gaia oso komplexua da. Salmenta zuzenean ari diren etxaldeak badaude. Iparraldean badaude, ez dakite uneko 10-15 bat inguru, ez da guti. Ez dira gai inundik ere, iparraldeko 350.000 biztanleak elikatzeko. Iparraldeko
30% hasten balitz salmenta sozian ere, enaiz segur, gaidenik erikatzeko. Zergatik, gure iparraldeko laborariak gehienak azkuntzari buruz lotuak daude. Eta guk ez dugu egun guziz txitsia esnea eta txitsia jaten aragia, baditugu beste behar batzuk. Eta behar horiek elikatzeko behar dira etxaldeak kanbiatu, sistema kanbiatu eta bar. Eta guk badakigu Ipar Euskal Herrian mendietan ez dugula garirik ereinen. Eta garia behar dugu, ogia jateko, ogia jatea maite baitugu. Ez gira hasi taloa jaten Erta Ameriketan bezala. Egun guziz, denbora guzian, anala jaten dute. Beraz, baitugu gure kulturak, baitugu gure laborantza kulturak ere bai, gure jakitateak, eta ez dugu edozer gauza edozen lekutan ekoizten ala. Beraz, merkatua izaitea, trukeak izaitea beste eskualdeekin gauza arrunt normala da eta beharrezkoa beti ala izan da. Eta ez dugu pentsatzen hori aldatuko denik. Gauza da nola egiten diren truke horiek, ze baldintzetan. Eta OMC bezalako erakunde mundu mailako komerzioak kudeatzen duten erakunde horiek, liberalismoan oinarritua direnak hori desastre batzu dira. Manifa horietan, neguontako manifetan, Mercosur ez erraiten zen. Eta Frantziako estatuak errandu ez dut sinatuko Mercosur. Baina hori da, jendea tontotaz hartzea. Zer, horiek izan dira Mercosurra bultzatzen lagundu dutenak eta egiazki sinestu dutenak. Beraz, badira diskurtsoak eta badira errealitateak. Hautsi behar da sistema hori. Erran dut, elikadura mundu mailako Chicago Board of Trade bortsako leku hortan, edo beste bortsetan elikadura negozio finanziero bat bezala konsideratzea hori arazo larri bada, eta hautsi behar da hori. Urarekin ere berden dabiltza, beraz, ea hartzen duen, kurba hartzen duen. Eskerrik asko Iker Elosegi, gurean izateagatik eta gurera ekartzeagatik, bai laborantza kultura, nekazaritza politikak ulerterrazago jartzeagatik estimaduta dago gurean izatea. Eta eredu liberaletik errekoira egiten dugun jauzi. Agian gure zentzuan, ojala, darena dut, ojala. Eskerrik asko, Iker. Eta eskerrik asko zuei ere, hementxe egonarria saioan izateagatik, badakizue saio hau, beste guztiak bezala, argia.eus eta bizi baratzea atarietan izango duzuela ikusgai, eta gu hementxe agortuko gara datorren saiora arte. Ongi izan.